Apa denoi depredizketan eta beno, hemen gera Battlefielden bateko kanpainaren bentsat azken hau kapituluan. Eta, bueno, gogoratu, azkenean Lawrence de Arabian historia más o menos ibili ginen, beraz geno manejatu. Sara izeneko neska bat manejatu genuen, eta Turkiaren tren blindatu gura apurtu genuen. Eta kapituloa gatzen zan hau azkena ez, recordadnos izena dana, mensaje final de parte del equipo de Battlefield 1, dedicado a los que lucharon. Eta ikusiko du hau, eta erapixat nire iritzia emango izuet, Battlefield baten kanpainari buruz. Beraz, ale. Recordadnos, hoy lucharemos izena. Algún día, todo esto acabará. Alguien ganará la guerra que ponga fin a todas las guerras, sea uno u otro bando. Las armas se oxidarán, la hierba volverá a crecer y no quedarán señales de lo ocurrido. La tierra sanará. Todo sanará antes o después. Para entonces llevaremos tiempo muertos, aunque tal vez no nos hayan olvidado. Si la historia recuerda tan solo a uno de cada 1000 de los nuestros, entonces el futuro estará repleto de los relatos de quiénes fuimos y de lo que hicimos, cómo vivimos, luchamos y morimos. Cuando todo esto acabe y alguien gane la guerra, nos recordarán. Pero hasta que llegue ese día, resistiremos, miraremos a la muerte a la cara y lucharemos. Bueno, hau izan da azkenengo bideoa. Eta, bueno, enkarredituak gaude. Utzi egingo ditut, hitzeiten haren izen bitartean. Ta iritzian nire ustez, kanpainari buruz. Kanpaina gustatu zait, azkenengo Battlefieldetan egia da, ez zitena bat ere gustatzen kanpaina, baina oraingoan irutzen zait, zerbait ezberdin egin dutela. Egia da, eszenario zadatu gala, epoka modernotik pasatu gara lehen mundu gerrara, eta, bueno, salto handia dago, bai armetan, bai gerra tipoaren eran, ze oso ezberdina gaur egun ez da hain gerra humanoa esango nukena ez, garai hartan humanoagoa zen, gertukoagoa zen, eta pixkat erakutsi dugu historiak ez, toki bataia ezberdinetan egindako bataiak. Pega bat jartzeatik jarriko nioke beti, eta hau nahiko ohikoa da, zea jarri dituztela. Esan dezagun bando aliatuaren historiak. Inon ez dituzte jarri hemen, Imperio Austrohungariareneko baten historia, Alemaniarrena, Otomanoena, ke bai, pelikulako beti saldu izan dizkidutenak, eta, bueno, bigarren mundu gerrara pasazkio adibidez Alemania gaiztoa dela, baina han ere ongo zian historiak zeurozki humanoak esaten dana, ez? Ze, azken finean, han borrokan nahi zianake aliatuetan bezala asko zian gizon da emakume ez dakit izango zian, baina gizonezko eta pertsona normalak gehienak, soldadu razoak galazian. Gero, bai, zeak zauden, koronel eta jende goikoak erabakiak hartze zitunak zeak, baina hor behikoien historiak egongo zian, ez? Historia kontatzeko mogukak, eta beti ahazten da bando bat, eman behar ahaztu nahi dela, baina ez. Erakutsi behar da bando hartan ere baziela pertsonak beren sentimentu eta
eta bibentziekin, eta pixkat urrungorako, ez dakit urrungo jolasa zein zengoen Battlefield-ako, baldin olako bi enfrentatu, baina nahiko nuke urrungo lehenengo edo bigarren mundu gerrako zehat enten denean, jolas bat egiten denean, baita beranduagokoak, egiten denean Amerikanoek Arabean kontra, edo Amerikanoak Errusiaren kontra. Horrelako bat egiten denean beste bandoko historian batez hartzea, erakusteko beste bandoan pertsona dela, ez diala animaliak bakarrik. Animaliak gerra baten denean daude, bi bandotan daude. Eta, grafikoei hartuzkero, izugarri ona dira. Hala ere zuen YouTubeen ikusi dituzutenak bastante konturatu naiz jaisten dela grafiko aldetik nik ikusten detenetik. Eta gainera, zaiteko, hau da, jolasa egiten den normalean, 150ean renderizatzen dut. Hau da, 1080an aiba naiz ikusten, 150 esango nuke dala 2K, ez nago seguru, baina 150 erresoluzioaz, eta gero downsamplinakin ikusten dut hobeto. Berez gehiago nibili naiteke, baina grabatu gabe. Ze grabatzakoan pixka kontsumitu egiten dut, eta beraz jetxi beharra izan nuen, 150era. Bestela 180 uste ibili naitekela. Beraz horre pixka detaila irabaziten duzu. Baina animala da bada, zeagat, grafikoki jolas hau. Orain arte inoiz ikusi zuten grafikoki onena jolasatan. Egia da Frostbite 3 motore grafikoa, oinarri oso badala, erakutsi zigun aurreko jolasa Star Wars Battlefronten, jan hasi zian teknika erabiltzen Battlefieldek orain arte erabili gabe zaukana, hau da fotogrametria, eta giazan emaitzak paregabea dea, nire ustez. Gero beste apartatu bat soinua, gustatu zait, soinuan anola dagoen, bai arman da soinua, bombanak eta zea, eta banda sonora ere asko gustatu zait. Pare bat kantu bat daude izugarri gustatzen zaidanak, bat betiko Battlefieldena, hori abesti mitiko hori izugarri gustatzen zait, baina gero beste pare bat daude gustatu zaizkidana asko. Eta jokabilitate aldetik ondo dago, baina faioa topatu. Zenbait kontura dago zineten, zenbat, volumena jetxiko den neure buruai, zenbait kapitulotan esaten nula, esan ez, baino gehiago, ez nula asmatzen ze demontren behar non, ataskatuta gatzen itzala. Eta egia da, ez zuen ipintzen, botoi hau sakatu zea, bakit, ez tala egokia dana mastikatuta ematea, eta zea. Baina pixka gutxenez pista batzuk eman bai, ez? Egin behar da. Non baiten esplikatu tutorial bat jarri hori gero jakiteko partidan aurrera zuzela esateko beira, lehenengo kapitulan hori horrela zala ikisi nuen eta baina aplikatuko dut. Baina ez, jartzen dizue, botatzen dizue eta latzen zaitu garbe. Eta ez bazu asmatzen ataskatuta zaude, interneten ez bazu gehitzen. Nik zorionez asmatu izan dut, interneten behitu beharrik izanen gabe. Baina posible da, jende asko, momentu batzuta, internetea sartu berri izatea jakiteko ze demontren berdun aurrera jarraitzeko. Eta hori bastanteko akatza irutzen zait daizen partetik, eta raroa esango nuke daizen partetik. Ulertzen da jendean keja asko izaten ziala mastikatuta dan ematen zala, baina irutzen zait hori soluzionatu daitekela eta hau ez dala bidea. Eta orokorrean, kanpaina gustatu zait? Bai, asko gustatu zait. Espero daiz amendik aurrera bideo honetan segitzea, kanpainak egiteakoa. Edo hobetzea, onoski. Baina ez itzultzera Battlefield 3 o Battlefield 4 bezalako kanpainetara, ze batipa Battlefield 4koa zan, horriblea zan. Baina txarra zan, Eta gustatu zait, gero bestea, argo kapituluan esan una, emakumeen inkorporazioa. Horrazkeneko kapituluan, zean nadana, suposatzen dana, piskat historia kontatzen duna, Lawrence de Arabiana, manejatzen dugu Zara izeneko neska bat. Egia da,
esan nuen bezala, konflikto honetan emakumeak ez dirala hain ohikoak, ez zirela hain ohikoak izan borrokan, baina, bueno, alako zea batzuk atean lezke historia beira, Zarana oso ondo zegon. Beduinon artean, emakumea bazielako borrokalariek. Beraz, topatu zitzaizketzun, alako historia batzuk emakumean papela sartzeko. Eta hor, ondo hili daiz. Bat sartu du, 5 barkatu. Baina, bueno, zerbait da, hasiera bat da, espero etorkizunean gehiagotea. Como que multiplayerrean emakumeak egotea, hori de eskatzen dut. Eta itzultzen badira, bigarren mundu gerrara, gehiago sartzea, emakumeen papela. Eta baita ere, oraindik gehiago, gaur egungo gerrara itzultzen badira, ez dago eskusarik, gaur egungo gerra bateko historia batean, 150 eta 150 izan beharko luke. Baina, bueno, gustoko izan dut, merezi izan du. Azkengo jokutan Battlefielden izaten zen, jolasa erosten zenuen, eta esaten zen, bueno, kanpaina hor dagoen zerbait da, pasatuko baina, bueno, eta pagatzen zu batipat multiplayerregatik. Jolas honetan esan dezakezu, kanpaina merezi izan dula jolasatik ordaindu zenuetik, eta orain multiplayerra gehatzen da, ez dizuek ez izango, multiplayerrean partidazko gota ditut ja, baina orain dipila gehatzen dira. Eta, bueno, urruan partidak, multiplayerreko partidak karriko izkitzu. Eta besterik gabe, espero zuen guztoko izan dela kanpaina, eta urren arte, ale agur! So they collected the cripples, the wounded and maimed, and they shipped us back home to Australia. The legless, the armless, the blind and insane, those proud wounded heroes of Suvla. And as our ship pulled into Circular Quay, I looked at the place where my legs used to be, and thank Christ there was nobody waiting for me to grieve and to mourn and to pity. And the band played Waltzing Matilda as they carried us down the gangway, but nobody cheered. They just stood and stared, and they turned their faces away. And now every April I sit on my porch and I watch the parade pass before me. I see my old comrades, how proudly they march, reliving the dreams of past glory. I see the old men, all twisted and torn, the forgotten heroes of a forgotten war. And the young people ask me, what are they marching for? And I ask myself the same question. And the band plays Waltzing Matilda, and the old men still answer the call. But here
Waltzing Matilda, waltzing Matilda, ooh, go a waltzing Matilda.